Egunon, gaur azido nukleikoak ikusiko dugu, bi mota daude, ADN eta ARN. Ikusiko dugu ze egitura eta zeintzuk diren bere funtzioak. ARN-a da azido erribonukleikoa. Kate bakarrekoa izaten da eta hauek izango dira bere osagaiak. Baditu bazi nitrogenatu bat, gluzido bat, erribosa izango dana eta fosfato talde bat, holan tartekatuta egongo dana ribosarekin batera. Kate berde hau osatuz. ADN-a aldiz azido desoxirribonukleiko izango da. Kasu honetan kate bikoitza izango da eta konposizioz base nitrogenatu izango da berriro, baina kasu honetan gluzidoa izango da desoxirribosa. Desoxirribosa hau eta fosfato taldeek osatuko dituzte kationek. Kasu honetan horiz margotu direnak. Konparatuko ditugu base nitrogenatuak ARN eta ADN-renak. Bietan daude adenina, guanina eta zitosina izenekoak. Baina urazilua bakarrik agertzen da ARN-ean eta timina bakarrik ADN-ean. Eta gainera gauza kurioso bat gertatzen da. Adenina eta timinaren artean lotura batzuk sortzen dira. Nolabait esan da, base nitrogenatu hauek osagarrak dira. Eta antzerako zerzo gertatzen da guanina eta zitosinaren artean. Hiru hidrogeno zubi sortuko dira hauen artean eta osagarrak dira hien artean. Beraz, kate baten baldin badago adenina justu kontrako katean aurrez aurre egon beharko da timina. Kate bikoitz hau sortu alizateko. Hauze da, beraz, pizkateratuta adenaren egitura hau. Ba, bueno, hemen ikusten da, azukra izango da desoxirribosa, horregatik da ADN, eta base nitrogenatuak zitosina, timina, adenia delako, adenina eta guanina. Eta hemen ikusten den moduan, ADN molekula sortu egiten da unitate baten errepikapenaz. Unitate hori deitzen da nukleotidoa. Eta zer ez dago osatuta nukleotidoa? Lehen esan dugunaz. Badago osatuta fosfato talde batez, fosfato taldea, badago osatuta desoxirribosa izeneko azukre batez, eta base nitrogenatu batez. Pentosa fosfato, pentosa fosfato, pentosa fosfato. Kate bat osatuko du, eta pentosa fosfato, pentosa fosfato, pentosa fosfato, beste kateak. Eta erdikaldean gelditzen da, gelditzen den tartean, egongo dira, base nitrogenatu hauek elkarren aurrean, osagarriak direnak aurrez aurre. Zitosina eta guanina, eta adenina eta timina. Bueno, hemen beste irudi honetan antzerako zeo zer gertatzen da pentosa fosfato, pentosa fosfato, pentosa fosfato, kate bat eta beste kate bat, eta base nitrogenatuak aurrez aurre osagarriak direnak. Vale, ARN-aren egitura ikusi dugu lehen kate bakarrekoa dela. Eta kasu honetan pentosa fosfato, pentosa fosfato, pentosa fosfato, gongo dira honetan, kasu honetan pentosa edo gluzidori izango da erribosa, horregatik da ARN, eta base nitrogenatuak lehen esan ditugun bezala, izango dira adenina, guanina eta zitosina, eta berezia da esklusiboa ARN-ekoa urazilua. Bai? Zein izango da ARN-aren funtzioa? Proteinen sintesia izango da, baina bueno, ikusiko dugu ARN mota batzuk daudela. Hain zuzen be, hiru mota. Badago ARN mesularia, ARN garraitzaile edo transferentea eta ARN erribosomikoa. ARN mesulariaren kasuan katea zabalduta dago eta honen helburua izango da ADN-aren informazioa kopiatzea eta ADN-etik eta eramatea erribosometara.
Zeren erribosometan, hemen dagoen informazio genetikoa, ADN-ren kopia dena, erabiliko da proteinak egiteko. Erribosomen helburua delako proteinen sintesia. RNA garraitzaileak egiten duena da, elkartu egiten da motor baten aminoazido batekin, aminoazidoak dira proteinen oinarriak, unitateak, eta aminoazido horiek garraiatu egiten dituzte erribosometaraino. Bertan, haien artean lotu daitezen orden edo sekuentzia konkretu baten. Vale. Eta RNA ribosomikoa, ze izango da, bere izenak esaten duen moduan, erribosomak eratzen ditu. Erribosoma hauek, errealitatean, badira, proteina berezi batzuk eta ARN mota honen artean sortutako egiturak. Eta zen daien helburua, ba beste proteina batzuk sortzea. Bale, geroago ikusiko dugu zurreko bideoetan nola replikatu egiten den ADN-a, eta gero nola itzuli egiten den hori erribosometan. Baina hori urrengo bideo baten izango da.